Gaur Bilbon, Frantziar konsulatuari tunbat helarazi nahi izan diogu Mikel Barrios gaur bertan kartzelan sartu behar izan delako 5 urteko kartzela zigorra betetzeko. Gutun honetan, Frantziar gobernuari eskatu nahi geniona zan konponbidearen bidean sartzeko eta azken urteetan eman ditun pausoei jarraipena emateko, oraindik askatzeko dituen korapiloak askatzeko, larriki gaixo preso batzuk oraindik kartzelan daudelako edota bizi osoko zigorren kondenak oraindik indarrean dauzkatelako eta Mikel Barriosen kasuak bezala ba konponbide eta bakearen norabidean jartzeko eta Frantziar gobernuari bezala Espainiar gobernuari ere eskatu nahi diogu ausart jokatzeko emandako pauso txiki hoiei jarraibidea eman eta pauso ausartak emateko eta benetan euskal presoei dagokionez eta pandemia honek erakutsi digunez presoak etxean egon behar direla, Euskal Herrian egon behar direla, legeak esaten duen gradu progresioen bideari bide hori hartzeko utzi behar dietela eta horregatik eskatzen diogu bai Frantziar eta bai Espainiar gobernuei ausardia eta konponbidearen eta bakearen norabidean jar daitezela.